Tolosako udalak beste zenbait elkarterekin batera antolaturiko jardunaldiak aurkeztu nahi dizkizuegu. Jardunaldi hauek ekonomia soziala, ekonomia pertsonen zerbitzura izena dute. Bi hitzetan esateko bestera bateko gizartea nahi dugulako eta alternatiba eraikin nahi dugulako, sistema ekonomikoaren oinarriak birpentsatu eta aldatu behar ditugu. Nahi dana izango da, finantza etiko mundu honetan lehen urratsak non eta nola emantzian, gaur egun gure inguruan ze alternatiba ezberdina ditugun, eta zentzu horretan, konkretuki, FIARE banka etikak ze eskaintza egiten duen, nolabait banka izaera izanik, finantza etikoko agirik dizkioen balioekin bat eginik, banku etiko izaera hori zertan dan eta nola dan, gure kooperatiba izaera hori nola gauzatzen dan, partaide ezberdinak edo interes duten pertsona eta elkarteek ze aukera ezberdinak dituzten FIARE banka etikakin elkarlanean aritzeko. Alternatiba hori nola gauzatzen den, hori agertuko genuke gure aldetik hitzaldi horretan, eta hizlari bezala programan ikusi daiteken ez, Cristina de la Cruz izango dugu. Guztionerako ekonomia ditzen den mugimendu honen barne sartzea. Eta horren dain bera ere guztionerako mugimenduaren parte denez, eta ofizialki datorren aste artean gainera egingo denez, gure egitetako bat izango da mugimendu honen berri ematea heltzen garen neurrian behintzat. Eta hortara dator guztionerako ekonomian inguruko jardunaldi hau Leiberrin datorren astelenean 6:30 hasita, bertara gonbidatu ditugu alde batetik inguruko enpresariak, beste alde batetikan udal ordezkariak, bertan izango dira hainbat elkarte eta norbanako ere, eta azkenik laugarren talde bat bertara gonbidatu duguna izan da garapen agentzietako teknikariena. Jose Ramonek aipatu duen FIAREren inguruko hitzaldia izango litzakela martxoaren 4an 7 Tolosako kulturetxean, Gorkak aipatu duen beste hitzaldiaz gain, badaudela beste 3 hitzaldi, martxoaren 6an Bizilur erakundea izango du Tolosako kulturetxean, bide berriak, elikadura burujabetza Euskal Herrian izeneko dokumentala eta solasaldia eskainiz. 9an Olatukopeko kideak izango diteu, ekonomia sozial eraldatzailea tokiko garapenerako alternatiba izeneko hitzaldia eskainiz, eta 11an Txantxia, Oñatiko moneta osagarria izeneko hitzaldia eskainiko dugu Oñatiko zinegotzia den Josu Lizarraldek. Eta tarteko asteburu hortan, martxoaren 7an, antolatu da Trianguloan, azoka bat, goizean zehar, ekonomia solidarioaren lehenengo azoka, eta bertan horren inguruan lanean nahi dian erakunde guztiak izango dute erakusleio txiki bat.